Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan bi elkarrizketatu izanen ditugu. Lehenengoa Camino Kontzientzia Eskolako Leire Ugarte eta bigarrena Ensemble Rayuela taldeko kidea eta musikaria den Naikari Oloriz. Orain has gaitezen beste edukiekin. Ikus ditzagun gaurko efemerideak. 1953ko martxoaren 9an Bobby Fischer estatubatuar xakelaria jaio zen. Gainera, martxoaren 9an ere, baina 1954ean Bobby Sands politiko eta ekintzaile irlandarra jaio zen. Bestalde, 1981ean Telesforo Monzon idazle euskaltzain eta politikari bergararra zendu zen. Eta azkenik, martxoaren 9an ere, baina 1984 urtean, Charles Bukowski estatubatuar idazle eta poeta hil zen. Goazen gaurko lerroburuekin. Nafarroko mugimendu feministak hainbat ekimen antolatu zituen martxak 8an bertze aldarrikapenen artean zaintza sistema integral bat exigitzen dute publikoa eta debaldezkoa. 50 koronavirus kasu positibo berri zenbatu dira Nafarroan azken egunean. Irunberriko Akziona enpresean 40 urteko gizasemea hilda lan istripuan. Landa eremuko emakumeek berdina saria jaso dute despopulazioaren aurka eta garapenerako zein hazkunderako duten funtsesko eginkizunagatik. Ramirez lehendakari ordeak larrialdiari erantzuteko suhiltzaileen zerbitzuaren profesionaltasuna, konpromisoa, prestasuna eta elkartasuna azpimarratu ditu. Osasun departamentuak dementzia duten 6.000 pazienten zaintzailei zuzendutako webgune bat sortu du Nafarroan. Esparru guztiz ezberdinetako 5 emakumeri omenaldi ofiziala egin zaie Iruñeko udalean, emakume nazioarteko egunean, gizarte aurrera bidean eta berdintasunaren alde egindako ekarpenengatik. Apirilaren 30ean amaituko da epea Iruñeko udalaren gaztendako literatur lehiaketara lanak aurkezteko. Nafarroko Kultura eta Arten Kontseilua berritu da. Osoko bilkura berria paritarioa da gizonen eta emakumen kopuruan. Memoria duten eskola programa unibertsitate eremura iritsi da, Uriz bi aizpen erakusketarekin. Nafarroan 11 aukera udaberri honetan barneko turismoa sustatzeko kanpaina berria. Jarrai dezagun aste hontako agenda errepasatzen. Gaur, egizu zure oihalezko maskara tailerra egonen da Ingurumen Hezkuntzako Museoan arratsaldeko 5:30 aurrera. Hori bai, lehenagotik izena eman beharko da telefonoz. Bihar, arratsaldeko 4etan Katakraken, Igel argitaletxeak Jakobian eraikina eta familiako lexikoa liburuen aurkezpenak eginen ditu. Gainera, bihar ere arratsaldeko 6etan Zibikaneko aur liburutegian Jaione Urtasunek ipuinaren ordua eskainiko du Abentura ipuinak pontxarekin izenburupean. Eta bihar ere, Koskak antzerkia egonen da antzerki eskolan arratsaldeko 7etan irriziklo jaialdiaren barruan, eta sarrerek 4 euroko prezioa dute. Ostegunean, udaberria segituan dator saioa izanen da Ingurumen Hezkuntzako Museoan 4 eta 10 urte bitarteko haurrentzat. Saioa 5:30etan izanen da eta lehenagotik telefono bidez izen ematea beharrezkoa izango da. Asteburuari begira, larunbatean goizeko 12:30etan familiendako ilargia antzerkia egongo da Mendillorriko Zibiboxean. Larunbatean ere, baina Atarraiako kulturetxean, Pirritx Porrotx eta Marimototxen amaren intxaurrak ikuskizuna izanen da. 2 saio eskainiko dituzte, bata 4:30etan eta 7etan bestea, eta sarrerak 5 euroren truk eskuratu daitezke. Gainera, larunbatean ere, ibilbedik kontzertua eskainiko du Katakraken. Beltxarga beltza aurkeztuko dute 2 saiotan, lehenengoa arratsaldeko 5etan eta arratsaldeko 7etan bigarrena. Larunbatarekin jarraituz, arratsaldeko 6etan Berriozargo entzunaretoan ilargiaren atzean antzerkia egonen da aurrentzat 3 euroko sarreraren truk. Eta bukatzeko, igandean goizeko 12:30etan Klik-Kla Rezikla antzerkia egongo da Sarrigurengo udal karpan 3 urtetik gorako aurrentzat.
Gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Albiste nagusiak martxoaren 8 erakusten du, distantzian elkartuta. Horretaz gain, Nafarroan COVID kasuak 9% igo direla jakinarazten du, neurriak lasaitu ondoren. Bestalde, Navarra Sumak terrorismoaren biktimei buruzko adierazpen bat frustratu duela ere aipatzen du. Baita txantreako denda eta etxeetan lapurretak izaten ari direla ere. Gainera, arte eskolak 105 urteko Pilar Navaz omelduko duela jasotzen du azalean. Eta azkenik, Bartzenasek Rajoyri eta PPko 5 ministrori beltzez ordaindu izana berretsi duela azpimarratzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Titularra, zailtasun ekonomikoek Nafarroan dibortzioak gutxitzea eragiten duela da. Argazkiaren bidez, Nafarroako kutsadura igoera nabarmentzen du. Bestalde, martxoaren 8ko Nafar protagonistei ere tartea eskaintzen die gaurko azalean. Horretaz gain, Irabia Izagak hezkuntza ituna eta familientzako errespetua eskatu dituela jasotzen du. Baita, Bartzenasek, PPko abokatu batek 500.000 euro eskaini zizkiola diola ere. Bukatzeko, Pio 12 kaleak 4 urtetan 3 aldaketa izan dituela aipatzen du. Gararekin jarrai dezagun. Titularrak martxoaren 8 arira, feminismoak indarrez eta erabakitasunez kalea berreskuratzen duela nabarmentzen du. Horretaz gain, Irati Zapirain preso dauden gurasoengandik banandu dutela jakinarazten du. Baita, apiriletik aurrera, astean 150.000 txerto jasoko direla ere. Bestalde, Auzitegi Goreneko epaile batek Lula da Silvaren kondena guztiak baliogabetu dituela azpimarratzen du azalonek. Eta azkenik, Jose Luis Elkorori Bergarako alkateari eskaintzen dio tartea, Telesforo Monzonen inguruan aritzeko. Berria ikustera pasako gara. Albiste nagusia martxoaren 8ak kaleak bete dituela da. Gainera, honekin lotuta emakume sortzaile eta artisten sarea sortu dutela jakinarazten du, ikusgaitasuna sustatzeko. Eta amaitzeko, gaurtik Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan barne muga guztiak irekiko dituztela gogorarazten du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia positibo tasa Nafarroan 2,8ra jaitsi dela da. Bestalde, Irunberriko Akziona enpresan izandako lan istripu batean langile bat hil dela jakinarazten du. Eta azkenik, parlamentuan mugimendu feministako kide bat atxilotu dutela aipatzen du. Jarrai dezagun gaurko eta biharko eguraldian iragarpenekin. Gaur, goizean zerua lainotuta egongo da, eta noizbehinka euri txikia egin dezake. Elurkota 1000 metro inguruan egongo da. Baliteke beherago ere egotea, baina prezipitazioa urria izango da orokorrean. Arratsaldean atertzera egingo du, eta hodeiak gutxitu joango dira. Gauean ateri egongo da, eta ostarte zabalak agertuko dira, baina baliteke iparraldean behodei batzuk geratzea oraindik. Temperatura maksimoak antzekoak izango dira. Eguneko baxuenak egunaren amaieran neurtuko dira eta gauean hotz egingo du. Bihar, asteazkenean, temperatura maksimoak igo egingo dira, baina minimoak oso hotzak izango dira. Egunaren hasieran izotza izango da barnealdeko leku askotan, eta kostaldean ere litekena da termometroak 5 gradu azpitik egotea. Orduek aurrera egina ala ordea epeltzera egingo du, hegohaizeak lagundurik, eta beroenak 15 gradu ingurura iritsiko dira. Kostaldean balio hori ere gaindituko da. Giroa eguzkitsua izango da, erdimailako hodei eta goi hodeiekin, eta lehen orduetan lainogune batzuekin. Kaixo, Leire, zer moduz? Kaixo, egunon, ongi, hementxen. Teknologia berri hauekin harremanetan jartzen. Bai, ez dela errexea. Batzutan kostatzen da, eta lortu dugu kontaktuan jartzea. Konta iguzu pixkat zezu, Camino Kontzientzia eskolakoa zara, ez da? Zer da eskola hau? Hau eskola holistiko bada, bai, non gure filosofia bidea, esango genuke, ezagutza da, bakoitzaren ezagutza, baina forma libretik. Hau da, psikologia transpersonala erabiltzen dugu,
eta hori da, azkenean, barne inkonstientea, ez? Nondikan jokatzen dugun eta ez garenak konstiente normalean, orduan hori ateratzea, gauzetako bat. Bai, horrela esan da oso dirudi, ez? Nola ateratzen duzu konstientea ez daren hori? Hori da lana, hori deitzen zaio lan pertsonala, ez? Nik hasteko esango nuke lan pertsonala gerlari baten lana dela, oso balientia izan bertzea, ez, hor sartzeko. Askotan aurkitzaitugu igual gustoko ez ditugun alderdi horiek, ez? Gure alderdiak, baina gureak direnak osotasunean lantzeko. Nola, azkenean askotan ez ditugu jasotzen behar ditugun erantzunak, ez? Eta erantzun horiek ez digutenean balio, igual arazoa ez da erantzuna ez digula balio, galdera baizik, ez? Ze galderak egiten dizkiogun gure buruari gehien bat. Agitz importantea hori, ze horrek emango digu nola funtzionatzen dugun guk, ez? Ze alderditikan jokatzen dugun bizitzan, badire pertsona emozionalak, badire pertsonalak mentalagoak, edo buruari gehiago ematen dietenak, razionalagoak, baina azkenean hori da bidea, ez? Nola, galdera egokiak eginez geure buruari, eta askatasuna honestidadea handitikan erantzuten ere gure buruari. Eta askotan, gehienetan, guri asko inporta zaiguna eta importantzia handia ematen diguna, talde lanean, ez? Ispiluak erabiliz. Denak gara... Dituzue gauzak? Taldeka egiten dituzue gauzak zuek orduan? Gehienak. Bai aparte, bai Albertek eta bai nik egiten ditugu terapia pertsonalak edo individualak, ni Gaelan ere zentroan, beran, eta Albertek Lesakan, baina asko edo gehiena interesatzen zaiguna da talde lan hori. Ispiluak izatea bata bestearekin azkenean, ez? Askotan gaude ohituratuak gauza hauetan, badute etiketa bat paratua ez, norazoaz taldea, zakizegu, eta ja sortzen da bildurra, baina, gauden momentuan oraintxe, uste dut, kasuistika eta berborrea uniz daukagu, asko hitz egiten dugu, baina ez dugu, no lo mostramos esatean bezala, ez gara, ez du ateratzen. Eta kasu hauetan talde lanetan sortzen den energia hori, talde kohesio horrek, ematen du margen hori edo parte hori non bakoitzak ahal duen bere alderdi hori atera eta bata bestearekin ispilua izan. Eta hori nik uste dut importantea da, ze azkenean batzutan pentsatzen dugu ez, gu garela bereziak edo gu badugula arazoa, gu bakarrik sentitzen dugula hori, ez. Gehienetan ispilua unitz izaten dugu aurrean. Zergatik da garrantzitsua, norbere burua ulertzea? Nik uste dut, garrantzitsua, bakoitzak ematen dion importantzia. Al final, dena da elekzioa da bizitzan, eta libre gara ezagutzeko edo ez. Baina niretzako alderdia hitz importantea, jakitea nolakoa zaren, ez dakit. Gehien bat, zurekin ongi zaudenean, zuk zure burua ezagutzen duzunean, bizitzan ez duzu hainbeste reakzionatzen, akzionatzen duzu. Ez duzu gauzak etortzen diren heinean aurre ematen dituzu, ez zara ez aurreratzen, ez atzera jotzen, ez duzu nahi atzekoa aurrera ekarri, ez da aurrerago joan, momentuan bizitzara. Importantea iruditzen zait, niri importantea iruditzen zait. Nik adibidez terapeuta izateko momentu aiatu zenean, nire terapeuta, nire maixu izan zenak, gero terapeuta izan da, erran zidan, leire bizitza hontan terapeuta hon bat izan nahi baduzu, lan prozesuan sartu zara, zuk zure burarekin egin behar duzu lan, bestela gezurra da, dena gezurra da, ez dakit. Eta kontuz, hau da, bakoitzak nahi duen moduan, eta nahi duen eran, eta nahi duen denborarekin, eta
Eta ez baduzu nahi, bai jende handez dago, nik ez dut nahi nire barnean sartu. Listo. Ados, eta listo. Eta Baina bai egia dela denok dugula ja gurekiko pertzepzio bat, Hori, seguro. Eta normalean ze jende mota joaten da zuen eskolara eta eskaintzen dituzuen zerbitzutara? Badago horrela perfilen bat, ala denetariko jendea joaten da? Bueno, nik uste dut, tarteka doa, aldatzen doa pixko bat. Baina, maisu tandereño haunitz ditugu, bai eskoletan, bai aurrekin eta bai gazteekin. Azkenean askoek mugatuak sentitzen direlako, behar berezi bat ikusten dutelako, normalean kanpoan, eta gero, sartzen direnean egitera kursoak edo transpersonal tailerra urte osokoa semipresentziala edo presentziala, hor ikusten dute ere, beraiek ere egin behar dutela klik hori, igual ezin direla hobekigo komunikatu, beraiek ere behar dutelako aldaketa bat egin. Eta bai, asko, maisu tandereñoa asko, eta gero, jende honit, aurkitu direlako momentu batean, non behar dituzte erantzunak. Erantzun diferenteak, ez die balio ikusten ari direnak, ez dire kapazak gauzak ikusteko dauden moduan, edo behar dute ulertu. Azkenean, guk emozionalki estabilitate bat izateko, eta fisikoki ongizate bat izateko, honek ulertu behar du lehenbizi. Honek onartu behar du. Eta ikusi behar du. Eta gero, ikasiko dugu esperientzitik. Hau, honek ulertzen duenean, akzioan paratuko da, eta paratzen denean akzioan, ulertzen du, eta jartzen duzu, eta esperientziak emango digu ikasketa hori, azkenean. Bai, eta zuek eskaintzen dituzuez gauza desberdinak, tailerrak, hitzaldiak, ikastaroak, terapiak. Hori da. Egiten ditugu retiro antzekoak deitzen zaienak, bortzegunekoak, horrela, hori udaran egiten dugu, orain aterako da berria. Goen gauden situazioan pixkatzaiagoa egiten da organizazioa, baina, nik uste dut ahalko dugula egin, eta jende hau dago prest. Gero txugu hitzaldiak, gaelan egiten ditugu orain, ere zentroan, dira charlas desde el mostrar, deitzen diogu, non gonbidatu bat egoten da beti, hilabetean behin, eta gonbidatu horrek kontatzen du, bere prozesua, bere bizian izan duen prozesua, orain arte 2 pertsona izan ditugu eta zoragarria izan da. Ze azkenean lehen erraten dizuna, egin ditugu eta urte haunitz eman ditugu ematen hitzaldiak, konfiantzari buruz, 1000 gauzatan, Baina bai konturatu garela, azkenean dela berborrea bat, kasuistika bat, non zauden zu terapeuta bezala ontaz abertzetaz hitz egiten, baina bai, evidentemente aiatzen da, jendeari aiatuko zaio zerbait, baina ez hainbertze pertsona bat aurrean ikusita bere esperientzia kontatzetik, bezain bertze ez seguro. Eta izan dira zoragarriak. Emozio aldetik, lan aldetik, jendeak parte hartu du, ikusi dira, eta orduan, teknika, orain hartu dugun teknika polita hau, zoragarri doa. Gero txugu, transpersonala, deitzen diogula, hori direla hilabetean behin egiten da, asteburu batean, asteburu oso bat, talde lanean, eta hor prozesu psikologia transpersonalaren funtzionamentua, pixkat barneratu, eta bakoitzak bere egunean zehar praktikan paratzen du, batzuk bai terapeuta izateko edo terapeutak direnak beste teknika batzuk ikasteko, eta beste batzuk terapia pertsonalereko ere erabiltzen du. Gero, tailerrak, nik gorputzeko tailerrak egiten ditut ere gaelan, orain dut lau emakumetxo asko maite ditudanak, 4. urtea dugu, eta hor sortzen diren gauzak, dire zoragarriak, da espazio bat non bakoitzak bere mugimendutik, bere espresiotik, bere mugimenduak ematen duen askatasun horretik, emozio horiek askatzea, baino suabe, goxo, errespetuz, partekatuz, zoragarria da.
zoragarria da. Baita ere, orain pertsonalki izan dut opari zoragarri bat, Askatasuna institutotik Iruñatik, Iraide eta Xantik eman zidaden izugarrizko oportunitatea. Beraien anatomiako klasean gonbidatu ninduten, eta izan ditut 8 egun beraiekin, lehenun biziko batxilergoa. Nire gerlariak ja maitatzen ditut, izan da esperientzi izugarria. Eta Iraidek komentatu zidan, ea ber nahi nuen, berarekin proiektu txikitxo batean parte hartu, non anatomiako burua lantzen hasten zirenean eta funtzionamentua eta hori, emozioak sistema bat bezala partekatzeko beraiekin. Eta izan da zoragarria. Pelikula baten bidez egin dugu lan, beraiek ireki dira, izugarrizko lan polita egin dute. Eta benetan ez dakitzen entzako izan den lan pertsonala, benetan. Edo beraientzat, baina benetan izan dela zoragarria. Askatasunako proiektu honetan zer ibili zara, pixkat irakasle moduan? Nik ez naiz oso parte, nik tailerrak eta ematen ditudanean, evidentemente, claro, ni naiz joaten naizena, eta beti izango da estruktura hori ez. Beti intentatzet aldeten nenean, nivel berdinean paratzea, ez? Osea, beraiek dira nire maixoak, eta ni izango naiz beren maixo, baina beraiek ere. Horregatik handeran dizut, etzen hain polita izango, ez bagenuen lan egin bi parteak, ez? Bai nik pertsonalki eta bai beraiek eman didatena, eta seguraski etzen mugituko hain ongi. Orduan, niretzat izan da, bada esaldi bat asko sartu zitzaidana, ez? Nerabe edaro hortan, etzen izan, behar asko izan nituen, eta niri etortzen zait esaldi bat, dela, sé el adulto que nunca tuviste, no? Behar hori, gida hori bezala. Eta beraiekin izan da hori, jarri nahi ni beraien energian, Osea, mailan eta beraiek nola pentsatzen dute orain. Zaila da, osea, ni sentitu nahi zaiz gaztia, baina irutze zait evoluzioa oso azkar dijoala, eta gauza asko dira, nundikan, baina jartzen zarenean beraien energian, beraien jokamoldean, beraiek relazionatzen diren moduan, energia hortan sentitzen, benetan, osea, nik beraiekin ikasi dut, eta beraiek espero dut zerbait atera izana, baina benetan izan dela zoragarria eta asko, iruditzen zait, gauza asko egon zian, heldu zitzaikianak, ez? Iraidek momentu batean, Andereñoak, porque egin genuen tailerra beti, Andereñoak Xantikin eta Iraidekin, errantzion ikasle bateri, ez? Ez zara tximino bat, ari zirelako gauz bat lan zen, eta mutipa begitu zion, daratzen, baina eske tximino bezala tratatzen gaituzte haunistan, ez? Askatasunik gabeko, igual, ez dakit, ez dakit nola esplikatu, tximino bezala en el sentido de que izan behar da hola, igain behar duzu hola, ikasi behar duzu hola, hau ez balin bada, ez baduzu egiten horrela ez du balio, elegitu behar duzu zer ikasi behar duzun hemendik orduan, karo, behar, ez naiz, baina askotan tratatzen gaituzte tximinoak bezala. Osea, como si fueran proiektu bat bezala, eta sentitzen dire pixkat hori, dominatuak. Eta haien partetik jaso duzun erantzuna nolakoa izan da? Polita. Hasieran, oroitzen naiz, zela resistentzia bat, ez? Gehien bat emozioak landuko ditugu, eta etorriko da, zorgintxo txiki bat deunat, eta ez dakize, hasieran somatzen zen, baino, ni beti esatet emozioak gauz asko dira. Eta nire intentzioa etzen, inoiz ez da izan beraiekin,
beraiek kontatzea ze sentitzen duten eta nola sentitzen diren. Eta azkenean imaginatu, ez? Bi klasetan, 20, azten badira dena botatzen beraien zerrikeria, montatzen da hor bolo handi bat, eta ateatzen gara denak depresioa. Osea, ya salimos todos depresivos. Intentzioa gehien bat zen, pelikula bat gida hartu, ez? Gidapen bat zela, hartu, eta beraiek ikustea badirela erramintak eta gauzak non beraiek alduten apoitu. Eta ikusi gehien bat funtzionamentu haunitz eta oso diferenteak daudela. Beti ikusita, errespetua, bakoitzaren askatasuna, non hasten den eta non bukatzen den, aurrekoai begira, baina gehien bat errespetutikan, eta beraiek ere libre sentitu behar direla, eta ez direla lotxatu behar, beraiek barnean gertatzen diren gauzekin. Eta benetan, beraien erantzuna, hasieran pixkat izan zen resistentzi puntu horrekin, baina ikusi zuten enean etzela zerbait presionatua, ez zitzaiela galdetzen, ez beraieri uste zitzaiela galderak egiten, eta beraien egunetik egunera somatzen zen, bazela jota guainz eta galdera horiek, sentitu nuen pixkat esnatu zitzaiela zerbait berri horren usaia. Eta horrekin bukatu nuen beraiekin, ez? Espero nuela, azkenean, igual orain gutxi, azkarregi dela, baina hemendikan igual urte batetara, oroitzea hontaz eta zerbait balio balin badizien, praktikan paratzeko. Bai, izan nuen momentu zoragarri bat, adur izan zen, bai, igerilaria, agitz jatorra mutikoa, erran zirela bazula kompetizio bat, eta pelikulak bazun hori badu kompetizio aldetik handoa gertatzen diren gauza honik, ez? Eta, izan zen superpolita, porque berak erran ziren jarriko zuela, jarri zuen praktikan, eta berak ekarri zuen hausnarpen hori partekatu zuenean, eta erran zidanean, badakit zein den trukoa. Nahi truko, ez dago trukorita. Baietz, ulertu dut nola da funtzionamentua, ez duzu ez da pentsatu behar igeri egiten ari zarela. Igeri bakarrik egin behar duzu. Eta ez da eta esaten zu, wow, 17 urte, wow, paratu du praktikan, eta gainetik arraten dizu, orain paratuko dela praktikan entrenamentutan. Nik ez dakit gero egingo duen, edo konstante izango den, edo disiplinatu izango den hortan, ez? Baina meinpe momentu hortan egin du edo jarri du praktikan, eta hori niretzako da... Balio izan dio, ez nola, Bai. Gerlari batzu dire, eta nik esango nuke gerlari mutu batzuk. Etzaie uzten beraieri. Filosofa handiak dira, izugarrizko potentziala dute. Generazio bikainak ditugu gure atzean, gure aurrean esango nuke. Aurrean, bai. Dira, bikainak askartasun bat dute izugarria. Evoluzio bat, ez dakit. Eta entun behar zaie eta denbora eman behar zaie beraiei ere hori ateratzeko. Filosofia pixko bat gehiago. Eta orain egoera honekin, pandemiaren kontu honekin, somatzen duzu agian jendeak interes handiagoa duela emozioen eta pentsamenduen inguruan? Nik pandemiaren historio hau, esango nuke sortu direla bi mundu. Barne mundua eta kanpo mundua. Zer gertatzen da honekin, bi mundu daudenean, non geratzen zara, ez? Jende asko ari da ikusten bere barne mundua atera dela. Eta fuerte. Eta orduan beharra handia dago. Ze barne mundu horrek ez du askotan zerikusirik kanpoan dagoen mundu horrekin. Hori pentsatzen dugu. Ni beti erraten dut, ez barne mundua esnatu zaizu, kanpo munduak esnatu zaituelako barnetik. Eta hortik dator ispiluaren lan hori, ez? Zein da hobeagoa? Ez dakit, biak dira beharrezkoak.
kanpo mundua behar dugu esperientzia edukitzeko eta barne mundua ezagutzeko eta kanpo mundu hortan esperientziak ere bizitzeko. Agian, oreka bat. Pandemiak oreka bat. Pandemia honek sortu duena da, nik uste dut prozesu oso individualak. Pertsona bakoitzak erabatera pentsatzen dut, erabatera sentitzen dut, eta hori orain gehiago ikusten da. Horregatik askotan sortzen diren tentsio horiek eta diskursio horiek, zergatik bakoitzak ikuspuntu diferente baduelako. Orduan, pandemiaren asunto hau oso personala eta individuala da. Jende asko desateu, claro, egoista batzu bihurtu gara. Ez da egoista izatea, ez da hori. Uste dut landu behar dugula errespetu puntu hori ikasi entzuten, eta igual gure prozesu hortatik eta guk nola ikusten dugun kanpo mundu hori begitzen badiogu begitara, entzuten balin badugu, seguru aski bilatuko ditugu erantzuna unitz gure barne mundu hori zuzentzeko eta bere lekuan jartzeko. Baina kostatzen zaigu. Juizio asko ditugu, etiketa asko ditugu, denak nahi dugu joatea bizitza nahi dugun bezala, kontrola, dakigu solte usten, gauza asko daude. Hori da nik pertsonalki ikusten dudana, eta berez ahitz erreixa izango litzake, oso simplea da bizitza, hori erraten dute filosofo askorik. Ez muy simple! Baina komplikatzen dugu jartzen dizkiogu oztopoak, eta, bildurrak paralizatzen du pila bat, ez dizu uzten aurrera segitzen, eta beldurrari aurre egin behar zaio. Askotan ez da erreixa izango, ez, zure barne munduarekin lasai egotea. Nik, esate dizut, hau prozesua da, eta ez da inoiz bukatzen. Azten direna prozesu honetan da esate dutenak, jazta, lasai ez, hau ez da bukatuko, segitzen da. Eta barnea mugitzen denean, egin behar dena da, arranka, dituzun erramintak, zerbait altxabalin bada, zuk erraminta badituzu hori kudeatzeko. Asuntoa da, behar duzula jakin non jasotzen dituzun erraminta horiek eta nondikan erabili behar dituzun. Horregatik, askatasunatik altera nintzenean, horri zitzaian, behar bat, behartzela leku bat, denbora bat, non gazteokeri denbora hori oparitzeko eta lan gehiago egiteko. Nik antzerki eskolan ikasi nuen, Nafarroko antzerki eskolan Iruñan, asko maite dudan eskola, asko erakutsi didan eskola, nire bizipen izugarriak hor ikasi nituen, hortik nator, gero ikasi ditudan beste gauz pila bat, mino hortik nator, eta, erran nuen hori da lekua. Hitz egin nuen Meri Joukin, nire andereñoa izan zena, eta errantzian lasai, badire lokalak. Eta martxoaren 12an, ostiral hontan, hastekoak gara tailer hori. Hortikan botatzen dizuegon bidapena, zakit gero telefonoren bat jarriko dugu nahi duenak apuntatu, eta gehien bat apuntatu behar da, ze plazan historioarekin, gehienezko 10 gardu izan. Eta hortikan dator dena, ez? Beldurroieri aurregin eta egietara begitu azkenean zer da okerrena gertatu leik eguna. Botatzen dizu nik duri galdera. Zer da okerrena? Zuke jakingo esaten oraintxe. Zerrez. Normalian beldurra buruan dago. Buruan pertzezioa da. Ez dakigu. Azkenean zerbaiteri diogu beldurra oraindik gehienetan zerbaiteri oraindik ez dena gertatu. Gure proiekzioak dira, orduan askotan esatet, hartu beldurra eta begitu egitara. Edo egin arte, geratu lasai, ez da heldu oraindik. Zenbatetan izan diogu, ikusiko zu, bihar junberra auket, ez dakize gertatuko, baina zi bizitara hori egin behartzu. Eta egiten duzu, eta esaten zu. Mira, ez da izan hain bertzeko, ez? Askotan gertatzen da hori, bai. Burua.
hor, sartzen gara, buruatik pasatzen gara, eta ansiedadea, gazte gaizki, zerdi, patzetan, erotuak, eta dena pasatzen denean, esaten zu. Oain, Baina, bueno. Bai. Ez dakit ja, bukatzeko, zerbait gustatuko litzaizuken aipatzea edo gehitzea ez, esan dugun guztiari edo mezuren bat bidaltzea. Bai, hori gonbidapena luzatzen dudala 12-18 gaztetxoei, animatzeko, tailer berezi hontara, partekatzera, errespetuz, eta jolasetik beti, eta benetan zerbait diferentea dela, ez hartzeko emozioen mundua gauz bat hain strukturala eta psikologikoa eta barnea eta oso bizerala deten dena, baizik eta partekatzen eta jokutik eta mugimendutik eta hitzegitetik eta ispilutik, benetan bide oso polita irekitzen dela eta nahi dutenak apuntatzea eta hemen dagoela prest eta gogotsu beraiekin denboratxo bat pasatzeko eta filosofatzeko eta filosofo bihurtzeko denak. Primeran. Mila esker Leire gurekin hitz egiteagatik. Eta nahi duenak pixko bat gehiago ezagutu, caminoconciencia.org eta bertan ditu ipuiak, bideoak eta pila bat gauza, caminoconciencia.org eta nahi duenak pixko bat begitu, hor luzaten dut. Vale, primeran. Mila esker, eta beste bat. Zuei. Udalerrietako albisteak ikustera goaz orain. Berriodeitin, 2021ko martxoaren 15-tik aurrera, abiadura zaintzeko eta kontrolatzeko kanpaina hasiko da hainbat tokitan, bide segurtasuna hobetzeko. Udalerriko biztanleek behin eta berriz eskatu ondoren ekimen hau abian jarriko da, oinezkoen eta gidarien segurtasuna areagotzeko, trafiko istripuak prebenitzeko eta trafikoa hobetzeko. Kanpaina honek bokazio pedagogikoa du eta ez dago dirua biltzeko asmorik. Horregatik behar den denboraz informatzen da, baina gehiegizko abiadura zigortu egingo da. Bestalde, Aste Santuko aurrentzako hiri kanpaldiak apirilak 6, 7, 8 eta 9 izango dira Berriobeitiko erabilera anitzeko eraikinean eta Artikako Maria de Maeztu kulturetxean. Parte hartzeko derrigorrezkoa izango da udal webgunean deskargatu daitekeen onespen agiria sinatuta aurkeztea. COVID-19 dela eta burututako jardueraren egokitzapenari buruzko eta atxikita ere dagoen dokumentua irakurri ondoren. Martxoaren 16ko ordubiak arte aurkeztu ahal izango da udalaren kultura zerbitzuan edo posta elektronikoz kultura@berrioplano.eus helbidera eskaneaturik bidaliz. Berriozarren, martxoaren 8aren harira, gaur eta martxoaren 11an, ostegunean, autodefentsa feminista tailerra izanen da 5etatik 8etara gaztegunean. Parte hartzeko gaztegunean ala berdintasun alorreko imaiaren bidez izena eman beharko da. Ostiralean, gainera, El Orden Divino pelikularekin zineforuma eginen da arratsaldeko 6:30 kulturgunean, Maria Castejon gidaria izanik. Eta gai aldatuz, larunbatean ilargiaren atzean 5 urtetik orakoentzako antzerkia egonen da arratsaldeko 6etan eta 3 euroko sarreraren truk. Bestalde, Udaberria heltzen den aldiro, musika eskolak hainbat espezialitateren kontzertu zikloa eskaintzen du. Aurten martxoaren 12tik 26ra programatu du, Berriozargo entzunaretoan. Kontzertuetan sartzeko ezinbestekoa izanen da aurretik gonbidapena eskuratzea. COVID-19 egoeragatik entzunaretoan 150 pertsona sar daitezke gehienez. Eta gonbidapenak eskola zaintzan eskatu ahalko dira, kontzertuak hasi baino ordubete lehenago. Burlatan, martxoaren 16an Las 13 Rosas pelikula ikusteko aukera izanen da arratsaldeko 7:00. Horretaz gain, helduei zuzendutako josteko tailerra ere antolatu dute. Astearte eta ostegunetan eginen da arratsaldeko 4etatik 8etara, martxoaren 16an hasi eta maiatzaren 13ra bitarte Ezkazabal plazako jubilotekan. Tailerra doakoa izango da, baina lehenagotik izena eman beharko da telefono ala email bidez. Bestalde,
Gazteentzako udako kanpaldiak Zuhatzan eginen dituzte 2004 eta 2008 urteen artean jaiotakoentzat. Honen inguruko informazio guztia online kontsulta daiteke eta izen emateak bihartik aurrera egin ahalko dira telefono bidez. Gainera, Irrisarri-Landera irteera ere antolatu dute apirilaren 9 ostirala. 12 eta 17 urte bitarteko gaztei zuzendutako jarduera da eta 20 euroko prezioa izanen du erroldatuentzat eta 40 eurokoa besteentzat. Honetarako izen emateak ere bihartik aurrera egin ahalko dira telefonoz ala Burlatako gaztelekuan. Iruñean, esparru guztiz ezberdinetako 5 emakumeri omenaldi ofiziala egin zitzaien atzo, emakumeen nazioarteko egunean, gizarte aurrerabidean eta berdintasunaren alde egindako ekarpenagatik. Lehenik, udaletxe plazan ekitaldi instituzionala egin zen eta eguna amaitzeko udaletxeko fatxada morez argiztatu zuten. Omendutako emakumeak Cristina Cadena Sánchez ikertzailea, Isabel Rubio Rodríguez kirurgia onkologikoko sozietate europarreko lehen emakume lehendakaria, Maitane Melero Lakasia atleta, Maria Paz Benito Osés magistratua eta Maite Quintana Saldise Caritaseko idazkari orokorra izan ziren. Udalak, gainera, martxoaren 8 ospatzeko hainbat jardueraz osatuta antolatu duen programak gaur proposamen bikoitza dakar. 6etan, Sanduzelaiko Zibiboxean zineforuma izanen da, eta bertan, Ellas dan el golpe filma proiektatuko da Maria Castejonek koordinatutako emakume heroiak zikloaren barruan. Sarrera librea izanen da, aldez aurretik izena eman da online irubebikoitz.pamplonaskultura.eus webgunean, 010 telefonoan edo aurrez aurre Zibibox zentroetan. Ordubete beranduago, arratsaldeko 7etan hasiko da Nafarroako Antzerki Eskolan Inkorrektas kontzertu eszenikoa. Musika ikuskizun bat, non Joli Pascualenak Leire Celestino piano jotzailearekin eta Paula Azkona biolontxelo jotzailearekin batera, musikaren historiara pasatu diren abeslari handi eta ezagunen, ala nola besteak beste, Janis Joplin, Txabela Vargas, Nina Simone eta Dolly Partonen abestien bertsio original askoak eginen baititu. Ikuskizuna lotzen duten testuek beste begirada bat osatzen dute, 20. eta 21. mendeko emakume konpositore eta aktoren bizitza pertsonalaren zein profesionalaren inguruan hain ezagunak ez diren alderdi batzuei buruz. Izan ere, haien bizitza eta karreretako uneren batean ez zuzenak izan ziren. Sarrera librea da, horretarako gonbidapena hartu beharko da leihatilan. Gaur bertan, kontzertua hasi baino ordu erdi lehenago arte. Eta azkenik, martxoaren 12an amaituko da bideoak aurkezteko epea emakumeen eta gizonen arteko berdintasunaren aldeko TikTok lehiaketan. Hainbat udalerrik bultzatutako ekimenean. Helburua da, Pamplona por la igualdad hashtagaren inguruan bideoak jasotzea, kontzientziatzeko eta genero berdintasunaren alde borrokatzeko eta matxismoari aurka egiteko. Parte hartzeko izena emateko formulario bat bete behar da, eta bertan ere oinarriak kontsultatu daitezke. Lehiakitak 2 sari ditu, lehen saria 200 eurokoa eta bigarren saria 100 eurokoa. Bideoan iraupenak gehienez ere 60 segundukoa izanen da eta TikTok sare sozialak berak ematen dituen sormen aukerak erabili daitezke. Eta bukatzeko, apirilaren 30ean amaituko da epea Iruñeko udalaren gaztendako literatura lehiaketara lanak aurkezteko. Lehiaketak 6.800 euro banatuko ditu saritan eta batez ere lan irabazleen edapena bultzatuko du. Hala, lehiaketa 31. ediziora heldu da, idazketa, sormena eta irakurketa sustatuz. 1980 urteaz geroztik 3.800 lan aurkeztu dira gutxi gora bera. Iaz, 120 lan heldu ziren 50 olerki eta 70 narrazio labur. Lehiaketan parte hartu aldute bizitokia edo ikastetxea orain Iruñean duten gazteek, 14 urte beteta eta 19 urte baino gutxiago badituzte lanak aurkezteko mugaigunean. 2 kategoria ezarri dira adinaren arabera. Lehendabizikoan sartzen dira 14tik 16 urte bitarteko gazteak eta bigarrenean 17 eta 18 urtekoak. Lehiaketaren oinarriek ezartzen dutenarekin bat, sariak egonen dira modalitate eta kategoria bakoitzeko 3 lanik onenendako. Lehen sariak 300 eurokoak izanen dira, bigarrenak 200 eurokoak eta hirugarrenak 150 eurokoak. Halaber, epaimaiak modalitate eta hizkuntza bakoitzeko bina aktetxit ematea proposatzen halko du, bakoitza 100 eurokoa. Egile bakoitzak lan bakarra aurkezten halko du modalitate bakoitzean. Idazlanek gai librea izan behar dute eta gaztelaniaz edo euskaraz idatziak izan.
Halaber, jatorrizkoak eta argitaratu gabeak izan beharko dute. Ezin izanen da lan bera bi hizkuntzetan aurkeztu. Poesia modalitatean, lanen luzerak 14 bertsokoa izan beharko du gutxienez eta 40koa gehienez. Eta narrazio laburrek 2 orri izan beharko dituzte gutxienez eta 5 gehienez, alde bakar batez idatziak eta lerro artean tarte bikoitza utzirik. Lanak apirilaren 30 arte bitarte aurkezten halko dira Gaztediaren etxean. Kaixo, Naikari. Kaixo. Zer modu zaude? Oso ongi. Pozik ez? Disko berria ateratzen eta hemen kontzertuak egingo dituzuela. Hori da, oso aukera ona eta oso pozik. Bueno, konta iguzu pixkatzuk, Ensemble Raiola, ez dakit nola esaten den, taldearen izena horrela, Ensemble... Horrela, bai. Bai, kidea zara eta noiz eta nola sortu zen talde hau, nahiko berezia da, ez? Bai, bueno, ez hain berezia, baina baduela 5 urte sortu genuen, uste dut, bai, 2016an, eta, bueno, ez ginen ezagutu guztiak aldi berean, baina, bueno, Parisen ezagutu genuen elkar, eta, bueno, ganbera musika talde bat sortzeko gogoa genitun, eta, bueno, pues hori izan zen hartu genuen erabakia, eta handik geroztik, pues, hola gabiltza. Eta nortzuk osatzen duzu taldea? Pues, bueno, taldea berez, taldearen oinarria pixka bat saxofoi laukotea da, eta 4 emakume gara. Orduan, japoniar bat, italiar bat, espainol bat eta ni. Eta gero askotan proiektuak egiten ditugu piano jole batekin eta bera beste japoniar bat da, mutil bat. Eta hori da pixka taldea, gero ere egia da batzutan, pues, lanak egiten ditugula beste disiplina batzuekin, adibidez orain Atarrabian, pues, olako lan bat egin behar dugu, bueno, nera nahia den artista plastiko batekin, ez, erakusketa bat izango da, kontzertuarekin erlazionatuta, eta hola. Jo, mundu osoko jendea, ez, elkartu zarete hor pixkat. Bai. Nazioarteko taldea, bai. Eta horrek suposatzen dut, berezitasuna emango dizuela, ez, ere, agian bakoitzak izango du bere kultura musikala edo, bueno, bere herrialdeko nolabaiteko oinarri bat. Hori da, bai, nik uste dut, aberastasun handia ematen diola taldeari, baina egia da ere, olako egoera batean, zailtasun batzuk ere sortu dituela. Beraz, bueno, dugu alde positiboa eta ez hain positiboa. Eta nola egiten duzu hori entzaiatzeko eta gero kontzertuetarako, ez? Bakoitza herrialde desberdin batean dago. Bai, pues bueno, saiatzen gara topaketak antolatzen, ez? Hau da, pues, kontzertu bat edo proiektu bat dugunean, pues, egun batzuk lehenago elkartu eta hor aprobetxatu ensaiatzeko eta gauzak antolatzeko eta hola. Eta orain, pues, nola egiten dugun, pues, aldugun moduan, ez? Bideoak bidaliz eta halakoak. Bueno, ez, benetan ganbera musikalana benetan personala da eta momentukoa eta aurrez aurrekoa, beraz, bideoz ezin dugu lan handirik egin. Baina, bueno, momentuz moldatu gara eta espero dut ala segitzea. Orduan nola egiten duzu bakoitzak bere aldetik entsaiatu? Hori da, hori noski, bakoitzak bere aldetik ensaiatu behar du, eta bere partea oso ongi ezagutu, oso ongi jakin, eta gero pues, hori elkarlanean landu. Hori da pixka sistema, ez? Eta orain, bueno, lehenengo diskarekin, zergatik erabakitzen duten diska bat ateratzea? Bueno, pues bazen pixka bat, ez dakit nola azaldu, baino gure lanaren, eta ez dakit gure bidearen, gure prozesuaren pixka bat oinatza guztean nonbait, ez? Bai, pixka bat hori izan zen. Bai, gainera oso momentu hona izan zen, ze justo grabatu genunean, oraindik ikaslea ginen, eta momentu hartan, pues ez dakit zenbat ordu pasatzen genuen egunero elkarlan egiten, ez? Elkarrekin lan egiten, eta orduan pues hori guretzat oso momentu hona izan zen, oso momentu aproposa,
eta diskan grabatu genuna izan zen gure master bukaerako proiektua. Begira. Mhm. Eta orduan, bueno, esan duzu ez, 4 saxofoi zaretela, Bai. eta ganbara musika jotzen duzuela pixkat. Aha. Orduan, diska hau nori gustatuko litzaioke, pixka bat mundu horretako jendeari, ala baita ere orokorrean edo nori? Egia da oso publiko konkretua ez, etortzen dela golako musika entzutera. Ze alde batetik musika klasikoa da, baino ere musika garaikidea asko jorratzen dugu ez, eta diska hontan, bueno, 3 obra aurkeztu ditugu, eta 3 obra haietatik 2 obra garaikideak dira, beraz pixka tola modernoak ez, esan dezagun, eta egia da mundu guztiari ez zaiola gustatzen. Orduan, bai, batzuetan pixkat erabaki arriskutsua da, ez? Baina baita ere horregatik saiatzen gara, pues, ez dakit, oreka bat bilatzen, ez? Gure kontzertuetan, diska hontan, eta, bueno, nik uste dut aukera bat eman behar zaiola eta gutxienez saiatzea, ez? Eta igual jendeak sorpresa bat hartuko du ere. Eta zuri adibidez, zer deitzen dizu atentzioa musika mota honetatik, zergatik ez musika mota hau? Pues, ez dakit, hasteko mundu musika garaikidea oso zabala da, oso irekia eta ez du korronte finko bat jarraitzen, beraz, beti gauza berriak ezagutzen ditugu, konpositore bakoitzaren ahotsa ez, eta niretzat oso interesgarria da. Hori alde batetik, gero beste alde batetik, diska hontan grabatu dugun beste obra batean, ez? Dira, euskaraz esan da, pues, izango litzateke erakusketa bateko margolanak edo, cuadros de una exposición du izena obra, eta berez, pianorako idatzita den obra bat da, baino bertsiorik ezagunena orkestarako da, eta kasu hontan, saxofoi laukote eta pianorako. Beraz, guztiz mundu berri bat irekitzen du, ez? Sonoritate berri bat, eta behin berriro, ez dakit, oso interesgarria den zerbait, sorpresa bat, ez? Gauza berriak ezagutzeko aukera. Eta, bueno, esan dugu ez, lehenengo aldiz joko duzuela Hego Euskal Herrian, suposatzen dut zuretzat berezia izango dela, ez, hori? Bai. Benetan berezia, oso aukera ona eta oso pozik gaude. Bai, jada pasaren udan Euskal Herrian jo genuen Baionan, baino hori, Euskal Herrian lehendabiziko aldia izango da, eta, bueno, oso pozik gaude. Bai. Zure inguruko jendeak ez, erraxeago izango du kontzertura joteko? Hori da. Bai, ze normalean Parisen inguruan izaten dira gure kontzertuak eta gure proiektuak, orduan egia da, pues, inguruko jendeak ez duela beti gu entzutok aukera hori ez. Orduan, bi aldetatik, beraientzat eta niretzat, pues, oso berezia izango da. Orduan saiatzen ari zarete nolabait agian lan hau gehiago zabaltzen? Bai. Pues, alde batetik, printzipioz ez, eta nahi dugulako, baina beste alde batetik ere, pues, dakizuen moduan, pues, momentu hontan, estatu frantsesean, kultura pixkat blokeatua dago, beraz, normalean bertan egiten ditugu kontzertuak, baina momentu honetan ezin dugu, beraz, gu ere pues, kulturarekin blokeatua gaude. Eta pues, hemen kontzertuak egitea pues, beste bide berri bat irekitzen aldigu, edo hori da pixkat gure ideia, ez? Orduan berez ez egora komplikatu honen aurrean, zuek saiatu zarete beste bide bat bilatzen. Bai, zer remedio, bai. Bai. Eta non joko duzu berez Atarrabian, aldituzu esan badakizkizu buruz datak eta... Bai. Bueno, diskaren aurkezpena, gainera izango da, benetazko lehendabiziko aurkezpena Atarrabian izango da. Alde batetik nire herria delako, baina baita ere diska hau crowdfunding baten bidez grabatu genulako, eta ekonomikoki hori izan zelako aukera bakarra, momentu hortan ikaslea ginelako, eta bueno, esan barra dago, diru sarrera horren oso parte handia Atarrabiako herritik jaso genula, Atarrabiako biztanleen partetik. Eta orduan guretzat, pues, ez dakit, eskerrak emateko modu bat izango da, ez? Atarrabiako herrian diska orkestea, lehendabiziko aldiz.
Gero Iruñan joko dugu, Iruñan joko dugu 17an, apirilaren 17an, Nafarra Ateneoak antolatutako ziklo batean, musika ziklo batean, eta kasinoan izango da, beraz, Gaztelu plazan. Gero 18an Atarrabian joko dugu, diskaren aurkezpena, eta gero 21an Gasteizen, eta bertan udal musika bandarekin joko dugu, bakarlari moduan, eta gainera obra berri baten estreinaldia izango da. Beraz, oso proiektu interesgarriak izango dira, ere ustez. Bai, eta guztietarako imaginatzen dut ez, sarrera eta lehenagotik hartu beharko dela gainera aforoaren kontu. Hori da. Bai, imaginatzen dut interneten bidez dena argi egongo dela, nola reserbatuta dena. Eta adibidez, diskak zer kontzertuetan jarriko dituzue salgai, ala badago ere beste modu eskuratzeko? Bueno, noski kontzertuen ondoren salgai egongo dira, baino bestela gure web orrian ere salgai daude. Eta bestela ere, plataforma digital guztietan, Spotify, Deezer eta guzti hauetan ere entzuten alda. Eta adibidez, inork entzun norbaitek ez badu inoiz musika mota hau entzun edo saxofoiaren soinura ez dago oso dituta, ze kantu gomendatuko zenioke entzutea? Gure diska, noski. Baina bat, nondik hasi? Nondik hasi? Bueno, begira, aprobetxatuz Nafarroan oso saxofoilari onak daudela, eta aprobetxatuz ere normalean saxofoia jazzerekin erlazionatzen dela, ez? Pues duela gutxi hil zen Iturralde, oso saxofoilari famatua izan da, eta saxofoian oso eragin handia eta positiboa izan duena, ez? Eta gero ere adiez, Nafarroan beste jazz musikari oso onak daude, saxofoilari onak, adiez Alberto Arteta edo Mikel Andueza, ez? Beraz, ez dakit, hori izan daiteke hasteko modu bat. Eta gero, saxofoiaren beste aurpegia ez, edo esaten aldugun moduan, klasiko aldea ez, izan dugu litzateken gure diska eta guk egiten dugun musika. Orduan klasikoaren barruan kokatzen zarete. Hori da, bai. Eta diskari ze izenburu jarri diozue, ez dugu aipatu? Bai, diskarin izena tablo du izena, ez? Margolanak ez, izango litzateke euskaraz. Eta horregatik, lehen aipatu dudan obra horregatik ez, erakusketa bateko margolanak edo Musorgskiren obrarengatik. Baita ere, hori izango litzatekelako diskoaren pixka bat oinarria, eta hori kontuan hartuta ere bai, hori da pixka bat obra nagusia ez, diskaren obra nagusia, eta hortan inspiratua ere, beste bi obra berrietako bat, Altro Kastelo du izena, eta margolan hauetako batean inspiratuta dago. Eta gero, kontzertu hauetaz gain, badituzu ere beste proiektuak, esan nahi dut, diskaz aparte ez, beste proiektuetan ere lanean aritzen zarete? Bai, noski proiektu ezberdinak ditugu, adibidez, proiektu pedagogikoak ez, aurrentzat, pixka bat saxofoia zaunarazteko, ez dakit badugu beste programa bat emakume konpositoren inguruan, proiektuak ditu saxofoi laukote moduan, beste batzu pianoarekin, oso irekita gaude, proiektu berriak egiteko, bai. Eta baduzu gustukoen baten bat? Ala guztiek badute beren xarma horrela modu desberdin batean? Nik uste du guztiek badutela bere xarma berezia, bai, hori da. Bai. Eta hemen? Polita dena, proiektu bere ez egitea beti ez, pixko bat aldaketa hori ez, proiektu batetik bestera egiten dugun aldaketa hori ere oso aberasgarria da guretzat. Eta uste duzu hemen Nafarroan musika mota hau baloratzen dugula? Bueno, esango nuke, claro, zer esango dut nik ez, baina pixka gehiago baloratzen algenula, noski, bai. Adibidez, somatzen duzu Frantziak gehiago baloratzen dela? Ez dakit, zaila da esaten, horregatik, lehen esango nuke baiet, Frantziak gehiago baloratzen dela, baina egia da ere momentu hauetan
hemen kultura jarraitu duela eta Frantzian pues, hori guzti ezgeldituta dagoela. Beraz, horrek ere zalantzak sortzen dizkiet, ez? Bai. Ja, orduan espero duzu hemen behintzat jendea animatzea, ez? Hori espero dugu eta hortara gonbidatzen ditugu. Eta zein da pixkat zuen helburua? Gure helburua? Bai, kontzertu hauekin esan nahi dut. Bueno, pues gure musika ezagutaraztea, jendeak disfrutatzea, guk ere bai, momentu on bat pasatzea, kultura sustatzea, musika sustatzea, pixka bat hori. Orduan mundu guztiarentzat, ez? Dago. Bai, gustu guztia. Disfrutatzeko eta kulturaren aldeko apustua egiteko. Hori da. Gainera, bueno, zuen musika estilo desberdin bat entzuteko aukera ere izanen da. Hori da. Ba, ez dakit, horrela bukatzeko, zerbait gehitu nahiko zenuken, zerbait faltatu izan zaigun ez duguna aipatu, ala besterik gabe, ba, agian gogorarazi ez, kontzertuen datak hemen. Hori esan dugun moduan lehen, apirilan 17, 18 eta 21 izango dira gure kontzertuak, beraz guztiok gonbidatuta zaudete, eta hori, eman diezagun musikari eta kulturari behar duten tokia eta garrantzia, ez? Bai, ba, mila esker, nahikari gurekin hitz egiteagatik, eta espero dugu guztia primeran joatea. Ea kontzertu gehiago joaten diren ateratzen hortik. Bale, mila esker zuei. Gaurko hau izan da guztia. Mila esker hor egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.